Nafarroan 255 adingabe daude tutoretzapean. Gobernuaren tutoretzapean. Estatuan ia 36.000 dira azken datuen arabera. Naiz eta legez harrera familietan bizi beharko luketen, erdia baino gehiago pisuetan eta harrera zentroetan bizi dira. Ez da deliturik egin dutelako. Besterik gabe, haien familiak ezin dute edo ez dira gai haien ardura hartzeko. Ume eta gaztetxo hauek ez dute deus ere egin. Estigma asko jasatzen dute ordea, eta iaia inoiz ez ditugu entzuten. Izaskun Ibarra nauzue, gaur zientzia puntu-puntuan tutoretzapeko adingabeen ahotsa. Odei Sarasa, Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakasle eta ikertzailearen eskutik. Egunon? Egunon, bai. Zientzia puntu-puntuan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Odei, zure ibilbide akademikoa ez da arruntena. 10 urte baino gehiago eman dituzu gizarte langile gisa. Akademiatik kanpo izandako esperientziak eta antzemandako arazoak ekarri zaituzte berriz ere unibertsitatera ikerketa lanean murgiltzea. Iruñeko auzoetako prebentzio sisteman, eman ditut 10 urte baino gehiago, auzo ezberdinetako aurretan erabeekin lanean. Eta nire erronka pixka bat da, aurretan erabeen babes sistema ikertzea orokorrean, eta zehazki harrera pisuak eta harrera egoit. Ez da erraza erradiografia egitea, zen oso sistema konplexua da, gainera erkidegoek hartzen dute sistema hori eraikitzeko ardura, orduan erkidego bakoitzan ezberdina da, baina orokorrean bi egoera izan dezakete horretan erabe hauek, desbabestasun egoeran edo desbabestasun arriskua. Orduan, estatu mailan adibidez, esan dezakegu arriskuan, desbabestasun arriskuan 50.000 aurre eta nerabe inguru daudela, eta hauetatik 35.000 inguru desbabestasun egoeran daudela esaten du erkidego bakoitzeko gobernuak, eta orduan hauek bideratzen dira pisu edo egoitzetara. Nafarroaren kasuan, egoitza edo pisu hauetan 220 aurretan erabe ditugu pasaden urteko datuei erreparatzen badiogu. Datu horiek asko dira, gutxi, goruntza doa kopuru hori nola irakurri daitezke? Estatu mailako joera berdintxoa daukagu Nafarroan, eta azkenengo urteetai erreparatzen badiegu, nahiko egonkorra da egoera. Nafarroaren kasuan 20-30 gora bera egiten dugu pisuetan, baina beti gutxi gora bera 150 eta 220 aurreta nerabe inguru. Neska motiko hauen erdia gutxixiago familiatan bizi da. Harrera familietan, beste erdia berriz, pisu eta egoitzetan. Horrela da, ezen horrela izan behar, baina zoritxarrez horrela da. Baina tamalez ez daude familia harrerarako prest dauden familia inbeste, eta horregatik badaukagu pixka bat goratuta dagoen pisuetako kopuru hori. Legeak dio horrela izan behar dela, legeak 2015 urtean estatu mailan argitaratu zen legea hori dio, alik eta adingabe gutxiaenak egon behar direla pisuetan, eta posible den moduan familietan hasi behar direla. Azkeneko datuen arabera, 221 dira pisutan. Aurreritziz josita begiratzen ditugu, eta abandonuaren estigma daramate gainean. Jendeak pentsatzen du pisu batean daudela zerbait egin dutelako, eta ez zerbait jasan izan dutelako, ez? Biktimak direlako. Hori da, batez ere biktimak dira. Desbabestasun egoera bat sufritute, noski haien konportamendua ez da guk espero duguna, baina sufritu dutelako, ez? Eta motxila bat daramatelako. Eta bestea, jende asko pentsatzen du atzerritarrak direla, etorkinak direla. Eta egon badaude noski, baina gutxi gora bera laurdena edo pisuetan, egoitzetan, Hori alde batetik eta bestetik antzeman dugu baliabide faltak daudela. Baliabide faltak daude pisuetan, baina batez ere familietan, harrera ematen duten familia horietan baliabide falta dago, formakuntza falta dago batzutan, eta batez ere akonpainamendu falta dago.
bide horretan ez da. Behar dute laguntza berezia. Bai, horrela da, azkenean zaurituta daude. 2022an Nafarroak onartu zuen haurrak eta nerabeak zaintzeko eta babesteko foru legea. Arlo honetan aurrera pasu bat nonbait, hola ikusten duzu aurrerapenak dakarski lege berriak? Bai, dudarik ez. Ez bakarrik hau, baizik eta 2015ko estatuko legea, lege horrek oinarri potente bat jartzen du, mahaigaineratzen du, esaten du egoitzarrera azken aukera izan behar dela, beti. Osa, saiatu behar direla beste aukerak, gazte bat edo aurre edo nerabe bat pisu batera bideratu baino lehenago. Eta gainera, esku hartze guztiaren bizkarrezurra izan behar direla aurra hauek dituzten eskubideak. Hauek egon behar direla instituzioaren aurretik, beti, maigaineratu behar dira aurretan eraben eskubideak eta hoietatik ihardun. Eta 2022ko hemen foru legea beste berezitasun bat dauka, eta komunitatearen protagonismoari buruz hitz egiten du. Bai? Nazioartean askotan hitz egin da honi buruz, eta esaten da, aurre edo gazte bat babestu behar dugunean ez da bakarrik familiaren ardura, baizik eta komunitatean dauden beste eragileen ardura ere. Izan kirol talde bat, izan kuadrilla, izan euskaloa, ez? Orduan, 2022ko Nafarroko foru legea hori dio, eta komunitateari ardura ematen dio aurretan erabe hauen babesean, eta hori oso interesgarria da. Komunitatea, oso zaila ez? Baina bai lege horrek ematen digu mai joko bat, ez? Jartzen digu. Eta beno, nik uste oso interesgarria dela komunitateari protagonismo hori ematea, komunitate bezala auzoa edo herria edo ibarra ulertzen badugu, ez? Beraiei dagozkien erabakiak hartzerakoan aurrak eta nerabeak entzunak izan behar dira. Legearen arabera behintzat, eta zure azkeneko ikerketak dionez hori ez da gertatzen. Ikerketa ezberdinetan, aukera izan dugu, ia pisuetan orain dauden nerabe eta aur guztiekin hitz egiteko. Eta antzeman dugun gauza bat hori da, legeak dio, eta ez bakarrik nazioartekoa, baizik eta estatu mailakoa eta erkidegokoa ere, existitu behar direla tresnak, aurretan erabe hauek kexak luzatzeko edo proposamenak egiteko, askotan proposamen asko dituzte, baina guk ez gara gai izaten ari proposamen horiei estaldura emango dioten tresnak martxan jartzeko, ez? Eta batez ere beraien inguruan hartzen diren erabaki horietan parte hartzeko ere, ez? Bai, hori askotan geratzen da, legeria esaten du el interes superior del menor. Hori izan behar da esku hartze guztiaren bizkarrezur, beti. Baina, klaro, haiek beren interesari buruz hitz egiteko gure ardura da mekanismoak jartzea haiek manifestazio hori egiteko egin dezaten, ez? Eta askotan ahaztu egiten ditugu, bai. Zientzia, puntu-puntuan, Nupen podcasta. Azken 3 urteotan egindako ikerketetan harrera etxeetan bizi diren gaztetxo hoien ahotsa jaso duzu. Zer diote? Ze kritikak egin diote sistemari? Ze proposamenak? Lehenengoa, isolamendua. Guk elkarrizketatu ditugun nerabe eta aurra asko esaten dute burbuile batean bizi direla. Ez, bapatean eta egun batetik bestera askotan, bere auzotik bere herritik urruntzen dituzte, eramaten dituzte beste auzo edo herri batera, suposatu Tuterako gaztetxo bat, edo Lesakako gaztetxo bat, bapatean Iruñeara ekartzen dute, ez? Orduan, ematen dituzten hilabeteak edo askotan urteak, haiek esaten dute burbuila moduko urteak direla, ez? Burbuila batean daude, eta bapatean burbuila hori esplotatu egiten da, eta berriz ere lehen zeukaten bizitzara bueltatu behar dira, baina kontuz ez da bizitza berdina, urte asko pasa dira eta. Orduan, isolamendua da, sufritzen duten, egoera oso zabaldua bai. Bigarren kritika. Beraien komunitatetik urrun bizi dira. Alde batetik urruntze fisiko hori, esaten dute ez duela zentzu handirik, agian lehenengo momentuan bai, edo agian betirako izan daiteke familiarekiko urrunketa hori, baina haien testu ingurua ez da bakarrik familia. Orduan datu interesgarri bat da, galdetu dugu adibidez, nolakoa zen familiarekin zuten erlazioa batetik 10 puntuatzea eskatu genien. Sartu baino lehenago eta ateratzerakoan.
eta hobetu egiten zen, 2 batetik 8 batera. Baina adibidez galtzen genuen, eta familiaz aparte adibidez, zure kuadrillarekin, zure lagunekin nola izan da erlazio horren evoluzio, justo ezberdina gertatzen zen. Esaten ziguten, media, 8 bateko erlazioa geneukan, eta orain 1 edo 2ko erlazioa. Orduan kaltetu egiten da pila bat erlazio hori. Bai, lagunekin, kuadrillakin, testu inguru informalarekin eta komunitatearekin ere. Eta hau bai zuzenean talka egiten duela legeriak dionarekin, legeriak dio komunitatea izan behar dela babesaren protagonista, eta ez dugu errespetatzen hori. 3. Araudia oso zorrotza da. Bai, pisuetan dagoen araudia super zorrotza da. Gainera zorrotza eta guztiontzako berdina. Eta hori etxetan, familietan ez da gertatzen. Ez dute araudi ezberdina diren 2 pertsona. Normalean moldatzen da pertsona bakoitzari, araudia edo, negoziazio hori ematen da. Eta pisuetan askotan ez da hori gertatzen. Asko hitz egiten dute barne arauei buruz. Bai, eta esartzen dute, gu hemen babesean gaude, zertarako behar dugu bueltatu egunero 8 gure lagunak 12 bueltatzen direnean, ez? 4. Burokratizazioa. Adibidez, pentsa ezagun 15 urteko nerabe batean, gazte batean, ez? Hauek planak antolatzen dituzte ia egun batetik bestera. Baizu bihar hondartzara joango gara, bai, venga, galdetuko dien nire gurasoi eta esango diate bai edo ez. Segun eta nola egin dugun gure negoziazioa, bai? Baina pisuetan hori ezinezkoa da. Zeren plan bat egin nahi baldin baduzu, burokratizazio gurpilo horretan sartzen zara, eskatu behar diozu hezitzaile askotan arduradunari, eta pisuko arduraduna eskatu behar dio Nafarro gobernuari. Orduan, hondartzara, zure laguna joan eta torri direnen 10 aldiz, ez duzu ez da eskubide hori irabazi. Badago bai, 5. bat. Harrera etxeetan bizi diren nerabeek zorrotz kritikatzen dute hezitzaileen errotazioa. Eta hemen sartzen gara pisuetan dituzten lan baldintzekin eta horrelakoekin, baina bai. Ez dago referentziazko persona bat, ez? Hori da gertatzen dena, eta suposatu nolakoa izan den aurretan erabe hauen bizitza. Osea, batzutan hori izan dute falta, erreferentziazko figura bat. Eta batzuk ere, komatxoan artean, baina abandonatutak sentitu dira. Orduan, suposatu urte batean ezagutzen badituzte 10 hezitzaile ezberdin, eta jendeaz du hemen geratu nahi, pentsatuko du nire kulpa dela. Orduan hori bai kritikatzen dute eta esaten dute giro atseginago bat behar dela pisu eta egoitza hauetan eta horretarako erreferentziazko pertsonak behar direla. Eta ahaztu gabe, beraietaz arduratzen diren hezitzaileez ongi mintzo dira. Elkarrizketatu ditugun aurretan nerabe hauen kopuru handiena hezitzaileetaz ongi hitz egiten. Hezitzaileek zaintzen dituztela esaten dute, akonpainatutak sentitzen direla esaten dute, eta hori mai gaineratu behar dugu. Jendea naiz eta lan baldintzak ez oso onak izan, hor mantentzen da, eta askotan akonpainamendu eta esku hartze oso aproposak egiten dituzte, eta horrela baloratzen dute baita handauden horretan erabak. Ikerketa hau 2023 urtean zehar egin zuten. Helburua, babes sistemaren diagnosia egitea. Oviedoko unibertsitateko jendea eta hemen nupeko jendea ibili ginen, eta pisu eta egoitza guztietan dauden nerabe eta aurrei elkarrizketatu genien, ondala 35 elkarrizketa egin genituen lehenengo, eta gero elkarrizketa talde 3. Eta hauetan ikusi genuen zentzu askoko proposamenak egiten dituztela. Eta hortik luzatu genituen guk ondorio asko Nafarro gobernuari. Gure oinarria izaten ari da, ateratako informazioa, izan ere elkarrizketa asko direlako, eske Inoiz egin da, olakorik? Ez, inoiz egin ez, izan da lehenengo aldia. Egia esatea, lege honen elaborazioan, babes sistemako haur eta gazteak ere parte hartu zutela. Eta hori bai dela nahiko berritzailea da, estatu mailako lehen legea izan da, zeinen agertzen den zuzenean gaztet, nerabe eta haur hauen parte hartzea. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz.